Sententziaz sententzia, euskararen ofizialtasuna bera deseraikitzen ari da botere judiziala. Hauen arabera, justiziaren aurkakoa da herritarren eskubideak parekatzea, gaztelaniaren privilegio estatusa zalantzan jartzea. Esaterako azken auzi honetan hala argudiatzen da. Espainiar Konstituzioa eskuan euskera jakin beharraren inguruan. Que hay discriminación por no tener conocimiento de una lengua cooficial en un territorio que forma parte de España. Jarraian, honela interpretatzen du Gernikako estatutuak hizkuntza diskriminazioa dioena. Los españoles no podrán ser discriminados en la comunidad autónoma del País Vasco por cuestiones de lengua. Eta gehitzen du, y quedando también claro que la única lengua que tiene obligación de conocer todos los españoles es el castellano. Honekin, auzitegiak hiru premisa ematen ditu ontzat. Alde batetik, gaztelania soilik ezagutzen duten gutxiengo bat diskriminatua dagoela eta babes berezia merezi duela. Bestetik, horren ondorioz, euskararen eta euskaliztunen aldeko ekimen positiboak, asimetria soziolinguistikoa gainditzeko eta benetako koofizialtasuna lortzeko helburuzkoa debekatutako diskriminazioa direla gaztelania hutsezko hiztunak kaltetzen dituelako. Azkenik, gaztelania gainontzeko hizkuntzen gainetik babestu behar dela, eremu guztietan bere nagusitasuna bermatu dadin. Hau da botere judizialak ontzat ematen duen markoa, oldarraldiarena. Gaztelaniaren erabateko nagusitasunarena, euskera betiko minorizatua nahi dutenera. Epaiek hizkuntza politikaren joko arauak aldatu dituzte, eta jada arazoa ez da euskeraren normalizazioan ez dela aurrera egin, baizik eta orain arteko izandako zorua bera dagoela kolokan. Euskeraren desofizializazio prozesu bat da hau, eta 20 urte atzera egiteko arriskua dago. Hau guztia, hain zuzen, administrazio euskalduntzeko aukera historikoa dagoenean heldu da. Esabaterako hor dago kontseiluak gehiengo sindikalarekin batera 15 urtean administrazio euskalduntzeko egindako proposamena. Datozen urteetan langile publikoen erdiak erretiroa hartuko du eta inoizko belaunaldi euskaldunena letorke haren lekua hartzera. Orain da unea. Jauzirako baldintzak badaude. Aldi berean, bi ekimen legegile daude mahai gainean. Udazken honetan eztabaidatuko direnak. Eztabaida horren emaitza ezin da mugatu oldarraldiari erantzun eta atzeraldia gelditzera. Ezinbestekoa da euskarari behar duen arkitektura juridiko berria eskaintzea. Egungo hizkuntza eskakizunen paradigma gainditu eta langile publiko guztiek euskararen ezagutza izan dezatela bermatuko duena. Asko da orain arte aurreratu dena, baina paradigma berri bat behar dugu erronka berriei aurre egitereko. Botere judizialetik ezarritako blokeoa gainditzeko. Behingoagatik administrazio euskaldun bat izateko eta orain arteko iraupen logiketatik euskararen normalizazio erreal baterako jauzia emateko. Hizkuntza larrialdian gaude. Orain arteko bideak ez dira aski. Larrialditik indarraldirako jauzia emateko pizkunde berri bat eragin behar dugu. Euskararen etorkizuna dago jokoan. Euskaltzaleon garaia da.